ahotsa.info. Gaur, lan sindikatua ere, ekintza honetan parte hartzen ari du, bizitza duinaren aldeko ekimena delako, fabrika honetan produktu kanzerigenoak erabiltzen dituzte, eta horren ondorio oso larriak dira alde batetik, hemen dauden langileen lan baldintzak ez direla bat ere duinak, langile hauek produktu kanzerigeno hoiekin egin behar badute lan, arriskuan daude etengabean. Bestetik ere, gizartean orokorrean koizten den elikadura eta ondoren edo gero gujaten duguna kutsatua dago, eta bestetik lurra zikintzen ari direlako. Monsanto, Bayer, vos produits sont nos cancers. Monsanto, Bayer, vos produits sont nos cancers. Ahotsa.info.